Urrestillako musikalia. Bazendein baserri batean, asto bat lan handia egiten zuen, baina zahartu egin zen eta indarrik gabe geratu zen. Orduan, etxeko nagusiak saltzea pentsatu zuen. Asto zaharronek ez du ezertarako balio. Sartuko dugu txorizoak egiteko. Astoak dena entzun zuen eta beldurtu egin zen. Musika egingo dut. Urrestillako. Aioako naiz eta musika honak sartuko naiz. Nik zorin jogoko dut. Orduan, astoak aurrera jarraitu zuen eta txakurrarekin tokatu zen. Ezer txakur, ez dira gaizara hemen? Astoak eta txakurrak aurrera egin zuten eta katuarekin tokatu ziren. Zer egiten ari zara hemen? Horrela, hirurek aurrera jarraitu zuten eta oilarrarekin tokatu ziren. Kaixo, oilar. Eta horrela, Laurak Urrestillarako bidean joan ziren. Ilundu egin zitzaien eta etxe batean argia ikusi zuten. Etxe bat dago. Guazen. Astoa handiena zenez leihotik begiratu zuen eta zera ikusi zuen. Txakurrak dira. Jaten ari dira. Katua. Miau. Gu ere. oso. Astoa. Txakurrak bota. Jarri duen. Txakurra egon. Katua egon. Astoa, zenbatu. Lapurrek ihes egin zuten eta animaliak etxe bat plazatu ziren afaltzen. Astoak, katuak eta txakurrak eta oilarrak musika banda osatu zuten erromerioetan jotzeko. Eta alabazan eta ez bazan, zakariak katetuko plazan. Eskuak. Claudia, heldu eskutik. Eskutik. Txakurra. Burua bera. Oso! Eta, zera bezen zuten?